Gaixo! Neskamutilak! Zer modu zaudete? Prest? Puine bat entzuteko? Venga, ni prest nago. Egingo dugu pixka bat beroketa? Bai, bolo bat eta bolo bi. Txiribi, txiribita. Zuek begiak zabalik eta ahoa itxita. Zuek krik eta nik? Krak! Ipuinak aztera doaz. Begira, zerrekarri dudan gaur. Poltsa polita. Eta zer egongo da hemen barrua? Jakin nahi duzu, eh? Bueno, begiratuko dugu. Patatak? Ez. Zagarrak? Ez dara. Eskua zartuko dugu eta ber zer dagoen hemen. La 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 la. Ah! Koska egin dit norbaitek hemen. Zer dago hemen? Zer da? Marrazoa! Marrazoa, koska egin dit behatzean! Zergatik egiten didazu koska behatzean! Ai, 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 ai! Kontuz marrazoekin, begira ze hortz zorrotzak dituen! Eta hurbiltzen ba, gara, berriz, ez egiteko koskarik! Koska egiteko arriskua dugu, bai? Guazen begiratzen azer dagoen hemen gehiago, ai, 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 berzer dagoen barrutik, oh! Zapaldo egin dagoen enorraitek orain, zein da? Ui, elefantea da, la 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 la, la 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 la, elefantea da, hemen dagoena. Gusten duzu, eh? Bai, oso ato. Marrazoa, elefantea, zer gehiago egongo da hemen? Ia ba, ui, beste bat, dordoka, agertu zaigu, dordoka ere, badaude, dordokak, itxasoan, bizi direnak, baina beste batzuk, lehorrekoak, haundia, haundia, txikiak, denatatik, lan, lara, lara, guazen beste bat, bilatzera, eta hau, ah, karramarroa, begira. Karramarroa, nola egintzen da karramarroa? Atzera, atzera, ka, edo albo, albora, ka. Hori da, baditu baita ere pintzak buruan, eh? Kontu zauekin ere, klas, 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 klas. Koska egin dezakete ere. Eta behatza potoloan, potolo, potoloan. Zer aterako da hemen digia, ia, ia. Oi? Arraina. Ba, behatza potoloan zartzeko aukera badudan. Bai, arraina polita, txuri gorria, oso oso polita. Begira nola geratu zaidan eskua. Zer ez beteta dago? Bai, bat, bi, hiru, lau, bost, animali desberdin. Eta poltsa, nola dago poltsa? Ba, poltsa dago animaliz beteta. Horregatik nik deitzen dut. Zoo poltsa. Zoan animalia daudelako eta nire poltsan ere. Sartu zaitezte, venga, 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 barrura, ez, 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 txiko dut, txiko dut. Barruan daudenak, ari dira denak, orainik, orainik, nik ere atera nahi dut, orainik, ez, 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 bale, gero, behar bada, uff, jazta, listo. Erakotzen dizuet nire poltsa. Animaliz betetako poltsa. Eta horregatik kontatu behar dizudan ipuina. Animalien ipuina da. Zer gertatzen da animaliekin basoan bizi direnean? Baina negua datorrela zumatzen dutenean. Nogora joango dira? Gu etxean, goxo-goxo, berogailuarekin, edo zutondoan, ibiltzen gara, sumatzen dugu goxotasuna etxe barruan. Baina animaliek zer egiten dute? Hortarako kontatuko dizuet, ipuntxoa. Gazteleraz du izenburua, keda sitio para mi? Bal dago lekua niretzat. Bazen behin, bazoan, negu hotza iritsi zenean, animali batzuk handik zebiltzan. Ei, ze hotza, non sartuko gara? Ondoko, etxe batean, bizi zen gizonak ere sumatu zuen hotza, baina narek bazuen sua egiteko lekua,
baina falta zitzaion egurra. Eta joan zen, basoara egurra bila, baina etxetik atera baino lehen, jantzi zuen, berokia, hotzasko egiten zuelako, bai? Ederki, horrelaz dut hotzik izango. Eta gero hartu zituen, eskularruak ere. Enborra puzkatzeko, erabiliko zituen, aizkora ondo heltzeko. Ederki. Eta orain, etxetik atera baino lehen esan zion txakurrari. Rufo, guazen mendira. Eta Rufo, bere txakur leiala, joan zen, bere ondora. Guazen ba, eta biek atera ziren, bazo aruntz, eta basoan zebilela. Askorarekin bizkarrean, Rufo bere ondoan. Halako batean, bera konturatu gabe, eskularru bat erori zitzaion lurrera. Eta hor jarraitu zuen, egurgilea, eta Rufo bere ondoan. Bidea barrura, basoan barrura sartu ziren. Eskularroa lurrean geratu zenean, han azaldu zen animali txiki bat. Xahu bat, xahua bazebilen lekua bila. No sartuko ote zen negua zetorrela sumatu zeuenean. Eta eskularroa lurrean ikusita izan zuen. Ara, zer da hau? Sartuko naiz hemendi. Zulo bat badago eta. Eta xagua sartu zen. Eta zegoxo dago hemen barruan. Hau nere etxea izango da. Ederki. Baina denborazko pasagabe. Beste animali bat hurbildu zen. Saltoka, saltoka dator. Badakizu ezei? Korroak! Korroak! Hori da, ikela bat agertu zen. Korroak! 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 Saltoka, saltoka! Eta esan zuen. Zer da hau? Zeleku polita negua pasatzeko. Nor bizi da hor barruan? Eta xaguak barrutik esan zuen. Ni, xagua, badago lekua niretzat. Eta santzio, bai, txartu zaitez, bi egoxo egongo gara hemen. Eta korroak, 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 salto batez, sartu zen. Begira ze goxo gauden hemen, xagua, bai, oso goxo. Goxo, goxo, xagua eta igela hor daudenean, beste animali bat gerturatu da. Honek ere saltoak egiten ditu, baina norai? Belarriak luzeak ditu honek. Zein da? Ederki, untxia agertu da hemendik ere. Saltoka, saltoka, saltoka. Eta iritsi denean esan dugu. Ze leku ederra, ze polita, nik negua pasatzeko. Leku zoragarria, baina baldago norbait barruan. Eta barrukok esan diote, bai, ni xagua. Kroak, eta ni, igela, kroak! Eta baldago lekua niretzat? Eta esan diote, bai, bai, sartu zaitezu ere gurekin. Eta berak ere, plak, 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 salto batekin, sartu da. Ze goxo gaude barruan, benetan goxo goxua leku hau. Zer badaude barruan? Guazen esatera, xagua? Igela eta untxia hori da, hiru daude. Daiko ondo, zen ez da inbeste lekua ere, eh? Baina, oraindik beste animali bat azaldu da. Ba, otxoaren antzekoa da, baina kolorea gorrixka. Usaitzen etorri da. Zein da? Azeria. Eta sumatzen hasi da, hemen zerbait barruan dagoela, animali usaia sumatzen ari da, bai hemen norbait bizi da, nor dago barruan? Eta esan diote barrukoek, ni xagua, kroak, eta ni igela, kroak, eta ni untxia. Eta baldago lekua direzat? Eta zuretzat, baina azeria etzara etorriko gu jateko asmotan, ez da?
Ez, ezta pentsatu ere. Beku bat, bero-beroa behar dut, negua pasatzeko, zuek lasai egon, nik itxemite ematen badizuet, ez dizuet ezer egingo, eh? Bale, bale, sartu ba, azeria. Eta azeria ere poliki-poliki sartu da. Ai, kontuz, azeria, zapatu egin nauzula, kontuz, ai, hemen agoni! Korak, bale, hori, untxiaren belarriaren zapaldu du, kontuz, azeria, ai, ai. Bale, hor, izkin horretan, izkinan. Bale, hartu du jalekua, lau daude barruan, xagua. Igela, untxia, eta xeria, hori da, oso ondo esan duzue. Bueno, nahikoa, zer eskularua ere ja bete-beteta dago, eta ja nik uste dut ez dutela leku gehiago. Baina orduan ere, azaldu da beste animali bat. Ha, txerria esan duzue, bai, baina txerri bat, baina bililtzen bada, mendian bazatiak ibiltzen diren txerri horiek nola dute izena? Basurdea, oso ondo, ba basurdea etorri zen. Nik ere leku bat behar dut, negua pasatzeko. Zein bizi da hor barruan? Ta zan diote barrukoek. Ni, xagua, eta ni, igela, roa, eta ni, untxia. Eta ni, azeria. Eta ni basurdea naiz, sartu naiteke. Bo, ez dago leku handirik, baina, a ber, sartu zaitez. Eta zirenean sartzen? Konturatu da ezin duela, baina horrela ez, makurtu, makurtu beharko duzu pixkat. Bale, ai, kontuz, zure burua, nire kontra, nire ipurdia, kontuz, ai! Zapaldu nauzula, izkina horretan, hemen agoni, ez horni, ai, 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 bale, jazta, listo, hartu du bere lekua ere, azkenia, horren zenba daude, bost, hori da, ia horatzen dituzuen zeintzu ziren, xagua, igela, untxia, azeria, eta bazurdea, kitxo eta nahikoak, baietz? Bai, nik uste du baietz. Ba oraindik, oinotzak entzuten ditut, norbait hurbiltzen dela, beste animali bat datorrela, eta oso handia da. Hartza handi bat hurbiltzen da, bazoan barrena, berak ere leku bat pilatu nahian. Eta sumatu duenean horrelako leku politia dagoela bere aurrean, esan du, nor bizi da hor? Eta esan diote barrutik, ni, xagua, eta ni, igela, ra! Eta ni, untxia, eta ni, azeria, eta ni... Zein zen? Bazordea! Ba nik ere sartu nahi dut, ba dago lekua niretzat! Eta esan diote, segur aski ez? Ez dago jaia barruan lekurik. Mesedez. Ez nazue utziko nei bakarri kanpoan ez, otzonekin. Beno, saiatu zaitez. Eta joan denean, saiatzera, egia da oso handia dela bera, eta sartzeko lekua txikia, burua edatzen zaio kanpoan ezin du, makurtu behar duzu, ezin dut, hasiko naiz atzeak, Ipurdiatik, ai, hemendik ez, okerrago, zeingo dut, a ber, nola, horrela, baina, horrela, ai, kontuz, ez dago leku hauntiri, bale, azkenia, bueno, horrela, pizka da kanpoa geratuko da, ipurdia, horrela geratu da, hartza, ez dago leku gehiago, dena bete-beteta dagoenean, gertatu da, basoa barruan, beste zerbait. Hor dijoa egurgilea bere txakurra Rufoarekin, gogoratzen duzue? Eta orduan, egurgileak esan duenean, hemen moztuko dut enborra hau, eta horretarako jantziko ditut eskularruak.
eta jantzidu bat, eta bestea jaztera joan denean, besatu. Eta beste eskularroa, non dago? Zer gertatu da? Rufo, non dago eskularroa? Segur aski bidean erori zain, baina norain berriro atzeraka joan beharko nuke horren bila. Rufo, soazu, azkar, bilatu nire eskularroa eta ekar, azkar, azkar. Eta Rufo bere txakur lehiala horrela joan da. Korrika, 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 joan da atzera berriro, korrika. Eta han aurkitu du eskularrua lurrean. Eta urbildu denean, saunka txikiak egin ditu. Barruko animaliek entzun dutenean Rufo, bere ala erne jarri dira denak. Txakurra! Eta zer da beraien txakurra urbil egotea? Bagertu dagoela baitare, gizonaren bat. Txakurra gehienetan gizonarekin daude eta. Eta gizona gertu egotea ez da gauza ona. Animalientzat, eta esan dute, guazen hemendik lehen bai lehen ateratzera, gizona badatorreta! Lehendabizi atera behar duena, zein da? Artza, zeren zulo guztia tapatzen ari da, artza ateraskar! Eta artza atera da. Gero zein aterako da, zein sartu da gero? Azeria ez, bazurdea ateraskar! Oso ondo, gero, azeria orain bai. Axeria, ateraskar! Gero, bai, untxia, ateraskar! Eta gero, igela, ateraskar! Eta azkenikoa, txago txiki, ateraskar! Eta Rufo, ikusi dituela denak ateratzen, orain di jarraitzen du. Saunkak egiten, bere nagusiak entzuteko eta jakiteko etorri behar duela bere eskularro bila. Eta hor etorri da. Urbilea, bere eskularro bila, lurrean ikusi duenean esan du. Oso ondo Rufo, oso txakur ona eta fina lagun leiala zara. Eta oraintxe bertan, eskularrua jantziko dut. Eta horrela, egurgileak jantzi zuen lehenengo eskularrua eta bigarrena. Eta aizkorarekin egurra lortu zuen eta horrela pasa zuen negua bere etxean goxo-goxo egurra horrekin zua eginez. Eta badakizue nora joan ziren hemendik ateratako animaliak badenak hileran zeudenez joan ziren bata bestearen atzetik, beste leku baten mila. Eta aurkitu zuten ere, kobazulo bat. Eta han, pasa zuten negua animali guzti horiek elkarrekin. Eta horrela, ipuintxo hau bukatu da. Eskularruak aprobetxatuz, agur esango dizuet, nere behatzekin. Eta hori, horrela bada. Zake lanzar. Eta, gezurra bada, ateraskar! Txalo bero bat, eta muxu bat.